Haur bati minbizia diagnostikatzen diotenean denok lagundu nahi diogu, baina batzuetan ez dakigu nola egin. Nola hitz egiten diogu haur bati minbiziaz? Pues diciéndoles la realidad que ellos perciben y experimentan ajustado a su edad y a su lenguaje. Escuchando mucho al niño, escuchando qué quiere saber, qué le inquieta y ajustándonos a su manera de hablar, pues respondiendo en ese mismo código. Zeak atz egiten ditugu aurrei minbiziari buruz hitz egiterakoan? Es importante decirles pues, lo que ellos perciben, decirlo con naturalidad, ajustado a su edad, pero que haya una consonancia entre lo que perciben y viven con lo que se les dice, ¿no? Si a lo mejor ven a unos padres que están muy tristes y les dicen, estate tranquilo, que estoy muy contento, pues esto al niño le va a confundir mucho más que si se les dice, pues mira, pues me da mucha pena que estemos en el hospital, que a ti te duela un poquito el cuerpo y bueno, pues esto me pone triste y lloro para sentirme un poquito mejor. Quizás tú también te sientas así y no pasa nada porque llores, ¿no? Zergatik da jolasa tratamenduaren parte? Jolasa ni uste edozein umerentzat oso garrantzitsua dela, baina konkretuki minbizia daukan ume batek denbora asko ematen du ospitalean eta itxaronaldiak oso luzeak izaten dira. Orduan, jolastearen bitartez eurek euren errealitatetik momentu batez behintzat aldentzen dira. Jolasteaz gain, tratamenduan umeak erosoago senti daitezen nola laguntzen diezue? Hona etortzen dira egunero euren artean jolastera, bere egoera berdinean dauden beste umeekin konpartitzera eta aldi berean euren gurasoek ere euren artean konpartitzen dute keskak edo dena delakoa eta hitz egiteko momentutsu hori ere atera dezakete. Ospitalean dauden bitartean zer egin daiteke hobeki sentitzeko? Kalitatezko denbora haiekin pasatzea eta eurek entzunda sentitzea, ulertuak sentitzea eta euren alboan gaudela bidean zehar jakitea. Diagnostikoa iristen denean zer egin beharko luke familiak? Minbiziaren diagnostikoa datenean, familia pentsatzen du bat-batean haien bizitza aldatzen dela. Adingabe bat gaixotzen denean, familia oso gaixotzen dela, ezta? Momentu horretan beldurra, ziurgabetasuna batez ere datorrenari nola aurre egin ez jakitea agertzen dira. Eta une horretan erantzun handiak baino gehiago familia bakarrik ez dagoela sentiaraztea oso garrantzitsua da. Gertatzen ari dena ulertzeko eta alboan norbait izateko beharra du, epaitu gabe entzungo diona, lagunduko diona eta emozio zurrunbilo hori guztia antolatzen laguntzen diona. Zergatik da horren garrantzitsua prozesuan zehar bakarrik ez egotea? Prozesu hau bakarrik ez bizitzea funtsezkoa da. Laguntza profesionala, ingurukoen laguntza edo familiaren laguntza, zama emozionalari eusten laguntzen diolako.